Aitor Zelaia eta Galder Barbado atxilotu zituzten larunbatean Espainiako Auzitegi Nazionalak ezarria zien eta Espainiako Auzitegi Gorenak berretsi zuen 4 urteko kartzela zigorra betearazteko. Espetxeratzeko aginduaren borondatezko epea gainditua zuten bi gazteek eta Gasteizko Gobernu Militarreko balkoian agertu ziren biak larunbatean arratsaldeko 5:00. Jendea eraikinera gerturatu zen kamiseta urdinekin babesa erakustera eta polizia agertu zen ondoren. Duela 2 aste ankerkeriari stop plataformak jakinarazi zuenez, irailaren 15ean espetxeratze agindu bana jasota, Zelaia eta Barbado gazteek 10 eguneko epea zuten borondatez kartzelan sartzeko. Epea bukatuta ez ziren espetxean aurkeztu, beraz Espainiako Auzitegi Gorenak atxilotze agindua eman zuen. Gobernu militarra ertzainez inguratuta egon zen bi gazteek atxilotu artean, ehunka zeuden Leizaola plazan hain justun balkoian ordu bete inguru egon ondoren eraikinean sartu ziren ertzainak eta atxilotu egin zituzten gazteak atzeko atetik atera eta ertzainen ibilgailu batean eraman zituzten gero tentsiuneak izan ziren agenteen eta elkarretaratuen artean. Halere, azkar baretu zen egoera eta jarraian Artiumetik hasitako manifestazioari ekin zitzaion. Milaka lagunek egin zuten Artiumetik Foru plazarainoko bidea Euskal Herriak aurrera lelopean Ikurrinek eta Nafarroako banderek apaindu zuten manifestazioa eta aldarri oihuek ez zuten etenik izan ibilbide osoan zehar. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan Aitor Zelaia eta Galder Barbado arabarren atxilotzea izpide. Izan ere, Auzitegi Nazionalak ezarritako 4 urteko espetxe zigor bana betetzeko larunbatean Gasteizen atxilotuak izan ziren Barbadok eta Zelaiak euren konpromiso militantea azaldu dute bideo batean. Gazte biek borroka ziklo berri bat abiatzera deitu dute, aniztasunetik erantzunkizunez konpromiso eta borroka ardatz, sozialismoaren eta feminismoaren oinarrietan eraikitako Euskal Herri burujabea lortzeko. Argi daukagu, idatzitako gidoi bat zela, Auzitegi Nazionalak aurretik planifikatua, Euskal militanteak Audientzia Nazionalaren aurrean beti garelako errudun, eta berdin duelako proba falta edo akusazio bidegabeak. Hau ez baita gubion kontrako eraso bat, herri oso baten erasoa baizik. Gubiok borroka kate baten katebegi bat bakarrik ez baikara. Goazen borroka ziklo berri batera, aniztasunetik, erantzukizunez, konpromesuz eta borroka ardatz. Eusko Jaurlaritzak espetxe politikaren eskumena bere gain hartu zuenetik 2 urte bete dira eta horren harira azken 2 urteotako balantzea plazaratu du Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politika sailak. Txostenaren arabera 1577 pertsona daude preso Basauriko, Martuteneko eta Zabaiako espetxetan. Horietatik 14 behin-behinean daude eta gainerakoak zigortuta. 3 espetxe horietan dauden euskal presoak guztira 152 dira eta gehienak Zabaian daude. Gauzak horrela, Jaurlaritzak nabarmendu du azken 2 urteotan euskal espetxe eredua garatzea baldintzatu dutela azpiegituren gabeziek bereziki haien antzinatasunak eraginda.
Politika arloarekin jarraiki, Kataluniako independentismoak urriaren bateko erreferendumaren 6. urteurrena ospatu zuen atzo, Pedro Sánchezen inbestidurarako negoziazioek asadatutako testuinguru batean. Izan ere, gaur hasiko da alderdien txanda Felipe Borboikoarekin, PSOEko buruaren izendapenarekin amaitu beharko lukeena. Queda molta feina per fer, però aquest 1 d'octubre l'independentisme torna a mirar endavant, torna a mirar el futur. Compatriotes, amics i amigues, més que mai, 6 anys després dels anys que faci falta, visca Catalunya lliure i independent. Honekin gizarte arlora salto, Zarauzko Santa Ana adinekoen egoitzak amaitutzat eman ditu bere birmoldaketa globalaren lehen 2 etapak eta dagoeneko lanean ari da Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera berritzeko hurrengo etapetan. Horrela, zentroa bat dator aldundiak lurraldean ezarri nahi duen zainketa eredu berriarekin, pertsonalizazio, berrikuntza eta komunitatearekiko konexio maila handiagoak ari dira bilatzen hain zuzen ere. Gipuzkoako Foru Aldundia zainketa ereduaren trantsizio murgilduta dago. Horren adibidetzat dugu Santa Ana Zarauzko zaharren egoitza. Zainketa eredu berrira egokitzeko 2. fasea osatu baitu. Zaintza berrien eredu hau honen trena hartu behar da eta Zarauzko udalak horrego nahi du. Santa Ana Fundazioko zuzendariak aldaketa garrantzitsua izan dela bermatu du. Urte luzez eskatu dutena eskaini zaie. Eta usten dut elkarrekin gauza ona lortuko deula Zarauzko zaharrentzat. Pertsonalizazio, berrikuntza eta komunitatearekiko konexio maila handiago bateratz bideratu nahi dituzte Gipuzkoako zahar egoitzak. Personalizatuagoa, benetan inpaktua edukiko duela egoiliarrengan, aldi berean komunitatearekin lotura edukiko duena eta berrikuntza bertan jasotzen duena. Gipuzkoa osoan gauzatzen ari da egoitza ereduaren trantsizioa. Zarauzko Santa Ana egoitzaz gain beste 19 egoitza daude prozesu betean, eta duela gutxitik eredu berberarekin adinekoen 2 egoitza berri daude. 2 egoitza berri martxan jarri direla hain justu eredu honetan oinarrituta. Zaintza eredu berria finkatzen ari dira Gipuzkoan, eta jauzi handia eman dute egoitzek. Jauzia zer da? Etxean egongo balira bezala zainduta egotea. Legegintzaldi honetarako zaintza eredu berrirako trantsizioa gauzatzea eta lurraldeko gizarte babeseko zentro guztietara zabaltzea da Aldundiaren erabateko lehentasuna. 2 eta 3, venga Maite, hortxe. Eta lan arloarekin lotuta Lantzegoko upategi bateko 2 lagun hil ziren atzo goizean eta beste bat ospitaleratu egin dute. Antza denez, langile bat ardua ekoizteko edukiontzi batera erori da eta ari laguntzean gainontzeko beharginek anhidrido karbonikoa arnastu. Horren ondorioz hil dira biak. Lantzegoko upategi bateko 2 langile hil ziren igandean lan istripu batean. Langileetako bat ardo biltegira erori zen eta lankidek laguntza ematera joaterakoan gertatu zen ezbeharra. 60 eta 61 urteko gizonek anhidrido karbonikoa, mahatxeek irakitean askatzen duten lurruna arnasterakoan galdu zuten bizitza. Han intentado entre todos sacar de forma manual a la persona que estaba dentro del lago. Al ver la incapacidad de poderlo sacar, Félix, que era el cuñado de Gerardo, que era el que estaba dentro, como bien os acabo de decir, ha cogido una escalera y, claro, se ha metido. 31 urteko beste langile bat ere ospitalera eraman behar izan zuten, zaurituta. Lantzegoko udalak 3 egunetako dolu ofiziala ezarri du.
Ezbeharraren ondorio Ardoa tarteka aipatuta, urak aspaldian zeuden hasita Errioxa jatorri izenaren barruan. Upategi eta mastizain txikiak lehen ere kexu ziren sormarkaren kudaketa ereduarekin. Txikienek salatu izan dute egungo estrategiak handiei baino ez diela egin mesede, kantitatea hobetsi dutelako kalitatearen kaltetan eta ohartarazi dute haien negozio eredua ataka estuan jarri duela horrek ardoa merkeegi saltzera behartu dituelako. Arabako upategi txikiek ordezkatu izan dute haserrearen ahots hori orain arte eta horren adibide da sormarka utzi eta zigilu berria sortzeko alegina hain zuzen ere. Baina Ebro ibaitik behera ere desadostasuna uste baino okerragoa dela agerian geratu da. Orain izan ere Arabako upategi txikiak ez ezik Errioxakoak ere ez daude gustura jatorri izenaren kudeaketarekin eta horren adibide da Errioxako familia upategien elkarteak iraiaren hasieran hartutako erabakia. Sormarkako kontseilu arautzaietik irten dira erakunde horren estrategiak haien negozio ereduari kalte egiten diola argudiatuta. Ez dute zigilua utzi, soilikari buruzko erabakiak hartzen diren mailan gehiago ez esertzea erabaki dute. Erabakiak badu pisua nola nahi ere, izan ere 216 upategik osatzen dute elkartea, 752 dira denera Errioxa zigiluaren barruan, naiz eta mailan ordezkaritza txikia duten 104. Oso kritikoa azaldu dira kontseilu arautzaileak urte luzez izan duen jardunbidearekin eta gaitzetsi dute saiatu arren ez dutela jatorri izenaren inguruko erabakietan eragiteko gaitasunik jada. Bestaldetik, Deustu auzoko Agirre lehendakariaren etorbideko 128 zumarren erdiak mozteko erabakiak Zuhaitzek hirietako klima arautzeko orduan duten garrantzia jarri du mahai gainean. Bilbon, udala mozketaren eta zementuaren aldeko apustua egiten ari da, etorkizunera begira garesti atera daitekeen erabakia. Azken urteotan temperaturak gora egin dueten gabe, Euskal Herrian maximo historikoetan kokatu arte. Udaberoak dirudienez geratzeko etorri dira, eta hiriek erronka berriei egin behar diete aurren bizigarriagoak izateko. Hala ere metropoli asko zementuan oinarritutako hirigintzaren aldeko apustu egiten ari dira, egitura berde berriak sortu eta egungo zuhaztiak handitu beharrean. Klimadituek eta mugimendu ekologisteko hartarazi dutenez egoera horrek ez du laguntzen muturreko temperaturak arintzen kontrakoa, baizik zementuan eta hormigoia berdegunei gailendu zaizkien hiri horietako bat da Bilbo. Azpiegiturak gogorra nagusi den espazioetan sortzen den bero uharte efektuaren arazo erantziarekin. Horri gehitu behar zaio Bizkaiko hiriburuko kale batzuetan egin den arborizidioa Deustuko Agirre lehendakaria etorbidean esaterako. Estoptala Deusto zubi artean edo zumarrak bizirik elkarteek salatu dutenez behintzat. Izan ere, Zuhaitzek funtsezko zeregina betetzen dute alderdi giltzarriak arautzeko eta hiriak espazio bizigarriago bihurtzeko. Karbono dioksidoa xurgatzen dute, oxigenoa kanporatzen dute, itzalguneak eskaintzen dituzte eta partikula kutsakor txikiak iragazten dituzte besteak beste. Horrek guztiak udako temperaturak 2 eta 8 gradu artean arintzen laguntzen du zarataren aurkako esi naturalak sortzeaz gain eta hegaztientzako babesleku izateaz gain hiriko biodibertsitatea areagotzen laguntzen duena. Eta gaiz aldatuta udazken beteko uda giroak ere lagundu du eta jende asko hurbildu zen atzo 2023ko kilometroak jaira Errenteriara. Erriola Leloa ardatz, ekitaldi ugari egin dira urte osoan zehar eta atzo biribildu zen prozesua. Herri egunean izan ziren ekitaldi guztiak eta jai giro ederra nagusitu zen. Hala antolatzaileen hitzetan marea bizi bat izan da Errenteria adi. Hezkuntza eragileen ekarpenak kontuan hartu eta behin legean onartuta ere, honen garapenean eragileon parte hartze aktibo eta zuzena ahalbidetzeko eskatzen dugu. Lantzen ari gara urrengo urtetako baitere politika adostasunak azpimarratuz eta baitere
eragile ezberdinekin egiten ari garen lana azpimarratuz. Gipuzkoatik Nafarroara salto agertu dira, ez guztiak, baina bai zenbaitzuk behintzat duela 20 urte Artozki udalerria eraistear zirela eta Itoitzekiko Solidarioak taldearen ekimenez elizan erakusketa bat jarri zuten herriari zutik eusteko asmoz antolatu zituzten ekitaldien barruan deiagin eta beren artelanak emanez erantzun zuten artista ugarik haien artean ziren Jose Luis Zumeta, Jose Ramon Anda, Dora Salazar eta Juan Gorriti besteak beste. Herria suntsitu edo urek azpian hartuz gero han geratuko ziren obrak baldintza horrekin eman zituzten sortzaileek eta hala osatu zuten artezki erakusketa. Artelanak ikusgai jarri eta gutxira baina herria behera bota zuten ondea makinek lan batzuk suntsitu eta beste batzuk poliziak jaso zituela salatu zuten solidarioek gerora eta ordutik ez daien arrastorik izan. Orain arte hori bai lanetako batzuk solidarioen eskuetan baitira atzera. Goiz honetan eman dituzte xehetasun gehiago taldeko kideek eta Itoizko urtegiak mehatxatutako bizilagunen asanbladakoek hainbat artistarekin Iruñean egin duten agerraldian izan ere berriki modu anonimoan helarazi dizkiete obra horiek 2 sortzaileren baino gehiagoren lanak izan ziren ikusgai Artozkiko erakusketa hartan 2003 urteko irailean. Margolanak, paper gaineko lanak eta eskulturak ziren gehienak Itoizko urtegiaren kontrako borroka luzearen katebegietako bat izan zen hain zuzen ere Artozkikoa. 1980ko hamarkadan hasi zen gauzatzen urtegiaren proiektua, 1983 urtean ekin zieten eraikuntza lanei eta 2003an Nafarrako gobernuaren aginduz urak azpian hartuko lituzken herriak bera bota zituzten. Longida Ibarreko Itoitz, Orbaitz, Ezkai eta Gorritz baita Artzibarko Artozki, Muniain, Artzi eta Nagoreren erdia. Ere, etxeak bota aurretik baina haiek defendatzea erabaki zuten solidarioekin egin zuten topo makinek horietako bitan Itoitzen lehenik, ekainean eta Artozkin ondoren irailean. Testuinguru horretan antolatu zen erausketa ura bestain bat jardueraren artean etxeak artearekin ere defendatuko zituztela erabakia baitzuten ekintzaileek. Hala, deizabal eta premiazkoa egin zieten Euskal Herriko artistei haien obrak bertara eramateko. Baldintza bakarra zen herria suntsitu edo urpean geratuz gero artelanak ere han geratuko zirela betiko. Erantzun zabala izan zuen deiak eta artista ugarik egin zuten ekarpena elkartasunez. Eta kultur arlora salto Gasteizen martxan da Afrikaldia, Afrikar zinemen euskal jaialdia gaur eta larunbata bitartean 15 Afrikar herrialde ezberdinetatik jasotako 19 film ikusteko aukera eskainiko digun jaialdiak. Inaugurazioa arratsaldeko 7etan izango da Europa jauregian. Tarik El Idrisi Marokoarraren Sound of Berberia filmarekin hain justu ez galdu.
Eta kirolen bueltakoetan sakontzeko azken egunotan jazotakoei heltzeko hain justu, kameraren beste aldean dugun Jon Hernandez kirol kazetaria. Kaixo Jon, eguerdion. Kaixo, eguerdion, zer moduz? Kaixo, tira asteko futbolari helduko diogu Jon, Euskal Derbiek hartu dute garrantzi berezia asteburu honetan, batetik Realak hobeto baliatu ditu bere aukerak Atletiken kontrara, eta bestetik Osasunak bere joera aldatu du Mendizorrotzan Alavesen aurrean. Zer utzi dute partida hauek azpimarratzeko? Bai, derbiz beteriko asteburua izan da, dagoeneko. Larun batean Realak eta Atletikek derbi handia jokatu zuten anoetan, Realak garapena lortu ziru eta huts EA Sports Ligako 8. jardunaldian. Robin Lenormand, Paque Kubo eta Mikel Oyarzabalen golek nagusitu ziren txuri-urdinen alde. Txuri-urdinek eta zurigorrien artean anoetan jokatutako azken derbien estatistikak Realaren aldekoak ziren erabat. Atletikek ez baita gai izan Realaren etxean irabazteko aurreko 6 derbietan. Eta 7. ere ez. Realak gogoa mostratu zen eta sailkapenean Bilbotarra gainitzen ditu 5. postuan jokatuz. Atletikek orain 6. da eta Realaren aurka garaipena lortu ezina. Eta beste alde batetik ere, izan duzun moduan, Osasunak eta Alavesek aurrez aurreko derbia jokatu zuten atzo Mendizorrotzan. Arnaizek aurretik jarri zituen gorritxoak, 36 minutuan egindako gol bikainari esker, eta 80 eta Alaves bigarren zatia oso 10 jokalariekin jokatzen ari zirenean, Budimirren bigarrena sartu zuen. Alavesek 16. da sailkapenean eta Osasuna 9. postura igotzen da garaipen honi esker. Bestaldetik Saskibaloian, Baskonia gailenduz, zaio Bilbao Basketi ez da. Jon, nola iragan zen norgehiagoka? Bai, Saskibaloian ere Euskal Derbia bat izan dugu. Eta kasu honetan Baskoniak Zurne Bilbao aurka irabazi zuen larun batean. Endesa Ligako 3. jardunaldian eta emaitza 82-72 izan zen. Gasteiztarrek euren nagusitasuna erakutsi zuten eta partida hasiera orekatua izan arren aize gailendu ziren. Zurne Bilbao Basketek itxura ona eman zuen lehen zatian, baina minutuek aurrera egin ahala atzean geratzen joan ziren. Joan Peñarroiak zendutako taldeak 3. laurdenean hautsi zuen partida. Finalaldira 9 puntuko aldearekin iritsi ostean. Eta azken laurdenean gauzek bide beretik jarraitu zuten. Baskoniak 28 puntu aldeka ere izan du, baina Bilbotarrek reakzio txiki bat izan zuten, amaieran gauzak 20 puntuko diferentzian esartzeko. Ondorioz, esen usteko erik egon eta Buesarenan jokatutako derbi Baskoniak eskuratu zuen. Eta aurreko astean prebia egin zenigun Jon, beraz konexiorekin bukatzeko golfari helduko diogu jarraian, kasu honetan zer dugu oraingo honetan nabarmentzeko? Bai, asteburu handia, golfaren txat eta batez ere gure kontramen txat. Europa 6 eta erdi, 11 eta erdi emaitzarekin nagusitu zitzaion Ameriketako Estatu Batuetako taldeari eta tituloa berretsi du. Buruz-buruko neurketetan emaitza estutu du Estatu Batuak, baina ezin izan zuen garaipena bertena ganatu. John Ramek puntu erdi lortu zuen Schefflerren aurka atxoko partidan eta orokarrean 4 puntu lortu ditu txapelketa osoan, beraz oso paper garrantzitsua izan zuen. Giroa paregabea izan da Erromako Marco Simon Golf and Country Club zelaian eta 44ko Ryder Cup edizioa jokatu zen. Europako taldea ostiraletik nagusitu zen eta bere 15. Ryder Cup eskuratu zuen. Estatu Batuak 27 alditan garaitu da eta bakarrik 2 berdindu dute. 1989an eta 1999an. Urrengo edizioa 2 urte barru izango da 2025an eta berriz ere Estatu Batuetan jokatuko da Filmadale zuzen ere Nueva York estatuan. Bada datozenen zain, informazio guztionekin hemen utzi behar dugu konexioa gaurko Jon, eskerrik asko gurekin tartetxo hau hartzearen hurrengora arte. Eskerrik asko, agur. Azkenean duela 10 urte, Gasteizko 10 ikasle sartu ziren hemen Errekale Horrera okupatzera bertako. 2013ko irailaren 3an 10 gazte Errekale Horreko 26. portalean sartu ziren. Ekintza horrekin Errekale Hor bizirik ekimena hasi zen. Hemendik pasa dira azkenean 100 bizilagun ezberdin,
eta milaka Euskal Herritarrek eta estatuko beste jendek parte hartu du errekale horren zentzu batean. Aldarrikatzen dugu ere errekale hor azkenean gasteiztar guztiena izatea. Uste dut errekale horrek gasteizentzat suposatzen duela alde batetik irla energetiko hori garela eguzki plakekin eta horrela ez gaudenak sare elektrikora engantzatuta eta orduan ekologismo aldetik ere badaukagu hor zer esana eta beste alde batetik ere Gasteizek aurrerapen asko izan ditu azken urteetan euskararen kontuarekin, baina nik esango nuke bai Gasteizen ere errekale hor badela euskararen irla bat. Lehenengo okupazioa burutu zenetik 10 urte pasa dira. 10 urte uste arriskuari eta kanpotik ezarritako trabei aurre egiten. Bizi izan genuen auzokide askok gogoratzen dugun momentu nagusia 2017ko argi mozketa izan zen. Ondoren handik 2 astera ekainaren 3an egin genuen manifestazio izugarria Gasteizen, 10.000 pertsona bildu zirena, herria bizirik, errekale hor bizirik lelopean, eta horren ondoren egin genuen crowdfundinga 100.000 euro biltzeko aukera izan genuena, horrei esker egin ahal izan dugu eguzki plaka instalazioa eta horri esker jarraitu ahal izan dugu hemen errekale horri bizitzen. Errekale hor eta Gasteizko bizilagunek auzoaren 10. urteurrena ospatu dute, pasatako momentuak buruan gordeta eta etorkizunera begira. Lan ildo ezberdinak ditugu, azkenean batzuk badira barnera begirakoak, feminismoaren lanketa bat egitea errekale horren, euskararen lanketa bat egiten jarraitzea, elikadura buru jabetzarun. Beste alde batetik ere gustatuko litzaiguke ez geratzea soilik barnera begirako lanketa batean, baizik eta errekale horrek ere eragitea Gasteizen gertatzen diren gauza ezberdinetan, eta uste etor zer esan handia dugula, adibidez etxebizitzaren auzian. Aurtengo lema da 10 urte zuen atzaparretatik at, eta da hori 10 urte bete ditugulako errekale horren udalaren eta kapitalaren atzaparretatik at, eraso ezberdinei aurre egiten, eta ziur gaudela gehiago beteko ditugula eta gogoz gaudela errekale horren jarraitzeko. Okupatu Gasteiz, llénala de placer, bihurrizan, súbete al carro. 11 telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik 11 telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen 11.eusen. Amabiterriak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Jon Azkune, EHUko irakaslea eta EHUko prekarioen koordinakundeko kidea. Kaixo Jon eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. EHUko ikasturtea hasi da irakasle eta ikertzaileen lan baldintzen okertzearekin eta hori zaratzeko dagoeneko mobilizazioak egiten ari zarete. Gaur bertan mobilizazioa izango duzue Bilbon, ordu batetan ingenieritza eskolaren atarian. Izan ere EHUk usoari buruz egiten duen interpretazioak ekarri du lan baldintzen okertze hori eta hori salatzeko besteak beste urriaren 11an greba eguna duzue. Iala da, azkenean 2023an Unibertsitate Lege Orokorra aldatu egin da, eta horrek suposatu duena, batez ere horren interpretazio murritzaileak suposatu duena da unibertsitatearen prekarizazio prozesuan jauzi kualitatibo bat. Hortaz, horri erantzunez, guk gure koordinadora sortu genuen, ekaina amaieran, eta hortik aurrera hainbat mobilizazio eta hainbat dinamika martxan jarri dugu. Azkenengoak kurtso hasieran, sindikatuekin batera, aste honetan zehar hainbat mobilizazio ditugu baita be kampus ezberdinetan, sindikatuekin batera, eta aurrengoa eta garrantzitsuena urriaren 11ako greba.
EHUk legearen interpretazio murriztatzailea egin duela ohartarazi duzue, izan osoko lanaldi kontratuak, lan osoko kontratuak egin beharrean, ordezkoen kasuan, orain murria laburrak egiten du partzialak ezta, eta hori data besteak beste 800 euroko kontratuak dira. Bai, hala da. Orain arte, unibertsitatean nolabait ordezkoi dagokionez bi maila zeuden. Alde batetik zegoen jardunaldi partziala, eta jardunaldi partziala oso prekarioa zen, 400, 500, 600 euro ingurukoa, eta bazegoen jardunaldi osoa. Hortaz, jardunaldi osoan lan baldintza duinak zeuden. Legeak egin duen izan da, jardunaldi oso hori nolabait debekatu kakotx artean. Sartzen duena da, ezin izango dela egin irakaskuntza lanarekin batera ikerketa eta kudeaketa lana. Salbu, ikerketa eta kudeaketa lan hori irakaskuntzarekin harremana baldin badu. Hortaz, guk esaten duguna da, badagoela era zabalago batean interpretatzeko aukera. Hori egingo balitz, egoeraz litzateke aldatuko, hori egin ordez, egin duena izan da unibertsitateak interpretazio oso zurruna egin, eta zan, unibertsitateko irakaslek ez dutela ikerketa eta kudeaketa lanik egingo. Hori unibertsitatean ezinezkoa da. Ikerketa eta irakaskuntza unibertsitateko irakasle batentzat txanpon beraren bi alde besterik ez direlako. Soldata osoaren 130 bakarrik orduko zaie, baina azkenean lan hori egongo da, eta beste irakasle batzuk edo ikertzaile batzuk hartu beharko dute bere gain, euren gain, lan hori. Bai, fikzio bat da. Esaten da, irakasleok jardunaldi horrekin ez dugula ikerketa lanik egingo. Horren ondorioz, irakaskuntza lana besterik ez digutela ordainduko. Errealitatea da, gaur egun, baina baita be, etorkizunean ere unibertsitatean jarraitzeko funtsezkoa dela ikerketa lana. Unibertsitateak eta unibertsitateari loturi dauden kanpo agentziek egiten dutena da gure kurrikuluma aztertu, eta gure kurrikuluma aztertzen dutenean puntu gehien balio duen atala ikerketarena izaten da. Beraz, ez dauka inolako zentzurik adieraztea unibertsitateko irakaslek ez dutela ikerketarik egingo, ez? Ikerketa denean gure jardunaldiaren parte garrantzitsu bat. Horretaz gain, adierazten duguna da, jardunaldi partzial horren bidez, egiten dena da, Euskal Autonomia Erkidego mailan dagoen dekretu bat, 2008an atera zen dekretu bat, erabili, dekretu horren bidez, ordaintzerak orduan, bakarrik aintzat hartzeko, klasean ematen dugun denbora, eta tutoretxetan ematen dugun denbora. Eta guk esaten duguna da, irakasle batek klase batzu prestatzeko denbora behar duela, horretaz gain askotan irakasgai oso ezberdinak prestatu behar ditugula, eta tengabe aldatzen dizkigutela. Beraz, uste dugu unibertsitateak egiten duen interpretazioa oso murritza dela, eta ez dituela beste hainbat atal aintzat hartzen. Ikerketarena nabariena da, eta horrek egiten du soldata inbeste geistea, 2.000 euro inguru izatetik 800 euro izatera, lan sama oso antzekoarekin, eta horretaz gain, alde sarretik zegoen dekretu horrek ere sartzen zituen baldintzak. Ikerketa aipatu duzu, ez da? Ikerketa aitortu gabe geldituko da, baina ikerketa zuentzat ezinbestekoa da, ikerkuntzak puntuak ematen dituelako kurrikulumean, eta hori dela eta gora egiten duzue lan poltsetan. Orduan, kobratu ez duzue kobratuko ikerkuntza, baina egingo duzue. Hala da. Unibertsitateak arrotasunez esaten du, Shangaiko rankingean, EHU munduko 400 unibertsitate honen artean dagoela. Ranking horretan neurtzen duten adierazle garrantzitsuenetariko bat ikerketa da. Beraz, neurri batean guk ekarpen bat egiten diogu unibertsitateari, ez horiek gure kurrikulumari baizik eta unibertsitateari, eta unibertsitate moduan euskal gizarteari orokorrean, baina hemendik aurrera ordezkoak garenok, hau da, kontratu finko bat ez daukagunok, hori doainik musutruk egingo dugu. Orduan, uste dugu ez dela ez bidezkoa eta ez dela zentzu komunekoa ere ez. Era berean, ikasleei ere zuzenean eragingo die horrek, ez da? Adibidez, ikasturtea hasi da eta dagoeneko badaude lan poltsa batzuk, irakasle batzuen postuak bete gabe daudenak. Normalean, pieza bat mugitzen denean, beste pieza guztiak ere mugitzen dira. Hortaz, irakasleen, batez ere ordezkoen lan baldintzak okertzen direnean, jende askok esaten duena da, lan hobea topatuko dut unibertsitatetik kanpo, soldata hobearekin, lan baldintza hobeekin, beraz,
askok lanpoltsetatik jasotzen duten deiari ezetza ematen diete. Hori alde batetik. Horrek eragiten duena da, ordezkoak lortzea geroz eta zailagoa izatea. Horretaz gain, erreforma honekin eta unibertsitateak egin duen interpretazioarekin, jada, finkoak diren irakasleek lan gehiago egin beharko dute. Beraz, finkoak direnen lan baldintzak ere okertuko dira. Horretaz gain, aurreko urtean, unibertsitateak jubilatzeko aldez aurretik erretirorako akordio bat egin zuen sindikatuekin, akordio hori bertan bera geratu zen, eta jubilaziorako baldintzak ere gogortu zituen. Beraz, daukagun sentsazioa da, ez dela soilik ordezko irakasleen baldintzak okertu direla, baizik eta ordezko irakasleen baldintzak okertzearekin batera, finkoak direnen baldintzak okertu direla, jubilatu nahi duten horien baldintzak okertu direla, eta orokorrean, eta filosofiko egia izan daiteke, baina ikerketaren eta hezkuntzaren kalitatea okertu dela. Eta horrek eragina dauka, ez soilik langile ongan, baizik eta ikasleengan eta eragina izango du baita be euskal gizartean orokorrean. EHU kursari buruz egin duen interpretazioa dela eta zuen lan baldintzak okertu dira, baina hala ere egoera ez da berria, ez da? Izen ere lan baldintza horietan okertze bat egon da urteen poderioz. Bai, prekarietatea Euskal Herriko Unibertsitateera ez da 2023an heldu, aldez aurretik ere existitzen zen. Orain arte prekarietate horren kontratu nagusia zen jardunaldi partzialean egiten den kontratua. Horren bidez, irakasle batek jardunaldi partziala egiten zuen, irakaskuntzari dagokionez, hau da, gutxi gora bera, jardunaldi erdia, baina kobratzen zuen soldataren eren bat, gutxi gora bera, edo askotan gutxiago. Zergatik, mota horretako kontratuetan baita be ezelako kudeaketa eta ikerketa aplikatzen. Horretaz gain, lehen adierazi dudan moduan, ezen aintzat hartzen klaseak prestatzeko erabili beharreko lana, ez da aintzat hartzen, adibidez, Bolonia sistema ezarri zenetik, unibertsitateak geroz eta gehiago sustatzen duela ebaluazio jarraia. Ebaluazio jarraiak zer suposatzen du? Azkenengo azterketa bat egin ordez, etengabeko jarduerak egitea, praktikak egitea, eta horrek egiten duena da, ikasleen lanzaman ditu, baina irakasleen lanzama ere, bai, ez? Eta hori ez da aintzat hartzen. Beraz, orain arte egon den sisteman, nolabait, era laburrean bi kategoria nagusi zeuden, ez? Jardunaldi partziala, eta jardunaldi partziala oso prekarioa zen, baina bazegoen jardunaldi osoa ere, bai? Beraz, neurri batean, eskaiera sozial baten metaforak funtzionatzen zuen. Jardunaldi partzialan zegoen irakasle ikertzaile horrek buruan bazuelako igual momentu batean, ez, jardunaldi osoa lortzeko aukera. Gaur egun, egin den izan da, jardunaldi osoa desagertu da, eta jardunaldi partzialean zeuden baldintzak orokortu dira. Hau da, hartu da, unibertsitateeko kontratazioan zegoen sistemaren parterik okerrena, eta orokortu da. Orduan, horrek suposatu duena da, lehen adierazi moduan, jauzi kualitatibo bat. Aldez aurretik ere, existitzen ziren baldintza kaskarrak, honek egin duen izan da, eskaiera horrekin hautsi, eta baldintza horiek hobetzeko zeuden aukerak bertan bera ustea. Beraz, aldez horretik existitzen zena, okertu egin dela esan dezakegu. Bestalde, EHUren ikasturte hasierako ekitaldian, Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak adierazi zuen 130 handitu dela EHUren finantziazioa, hala ere zuek bestelako iritzi bat duzu, ezta, zuen egoera ikusita? Bai, azkenean, unibertsitateak orokorrean datu makroak erabiltzen ditu. Ez, inbertsio handitu da, hobekuntzak egin dira, ikusi beharko genuke nora doazen inbertsio horiek, non egiten diren hobekuntzak, pizkat azalean dagoen hori sakonean aztertuta ikusten dugulako, batez ere gazte ikertzaile eta irakasleon egoera ez dela hobetu, okerrera jo duela, lehen aipatu dut, ez dela soilik gazte ikerlari eta langileen gaia, baizik eta erretirorako zeuden baldintzak ere okertu direla, beraz, nik uste dut titularrerako ondo dagoela, eta ziurrenik lehendakari jaunak titularra bilatzen zuen, baina titular horretik harago aztertuta ikusi dezakegu, ez dakite hainbeste handitu den, baina behintzat ez da hainbeste zabaldu eta ez da hainbeste banatu inbertsio hori, ez da? Gaina finantzaketa
handitu edo ez, kontua da EHU barne produktu gordinaren 0,4 dela, eta legeak ezartzen dituen zenbaitatik urrun dago ez, egizatez 1% izan beharko luke. Hala da, azkenean beti esaten da ez, ezagutzaren gizartean bizi gara, ikerketaren gizartean bizi gara, hortaz, unibertsitate publikoan dirua ez da gastatzen, inbertitu egiten da. Inbertsio banda, ostean, gizarteko, jendarteko beste hainbat eremuetan eragina daukana. Eragina dauka ekonomian, eragina dauka hezkuntzan, eragina dauka jendartearen ongizatean, horretarako funtsezkoa da barne produktu gordinaren 1% inbertitzea unibertsitate sisteman. Ez da inbeste, beste hainbat alorretan diru mordo bat inbertitzen da, ez da inbeste gure diruaren 1% unibertsitatera bideratzea eta horrekin egoera askoz hobetuko litzateke. Horren ordez, 0,4 inbertitzen denez, askotan dirua ez da heltzen eta normalean horrelako egoeretan beti katebegi ahulena da kaltetuena eta kolpatuena. Kasu honetan, finkoak ez garen ikerlari eta irakasle onak. Egoerak okerrera egin du usoaren interpretazioa dela eta hala ere egoera egiturazko arazo baten ondorio da. Bai, egiturazko arazoa diogu alde batetik finantzazioagatik. Uste dugu, finantzazioa handituko balitz, baliabide gehiago egongo liratekela hau hobetzeko. Horretaz gain, kontratazio sistemak aldaketa bat behar du. Alde batetik esaten da, Espainia mailan egindako lege bat dela, Espainiar Kongresuak onartutako lege bat dela, hori parte bat da, eta esan dugun moduan, lege horren beste motako interpretazio bat egin daiteke, baina aipatu dugun moduan, badago baita bez, Euskal Autonomia Erkidego mailan dagoen lege dekretu bat, 2008koa dena, horren bidez kontratazio partzialak eta irakaskuntzaren kontratazioak era oso murritzailean interpretatu dira, eta hori aldatzeko aukera ere badago beraz. Ez da soilik lege berria, 2023koa den legea, honek badauka beste motako interpretazioa, baizik eta da hemen dagoena. Honek, esarri duen zorua sortu ditu, egiturazko baldintzak hainbat kasutan oso okerrak izatea, eta hori ere aldatzeko aukera badago. Hainbat mobilizazio egin dituzue dagoeneko eta sindikatuek greba deialdia uztailean jarri zuten mahai gainean. Zuek plataformatik greba hori babestu zenuten. Ez datik uztailetik ona zein izan den errektoretzarekin eduki duzuen hartu emana? Momentuz ez dugu hartu emanik izan. Errektoretzak egin duena izan da legea argitaratu bezain laster eta indarrean sartu bezain laster, sistema guztia prestatu aldaketa hau eta reforma hau era oso zehatzean aplikatzeko. Beraz, esan dezakegu izan dela goitik berako kudeaketa bat, ez da orain askotan entzuten da, gobernantza konpartitua, aktore ezberdinen parte hartzea, errektore taldetik egin dena izan da, legea interpretatu eta goitik bera aplikatu. Sindikatuekin elkartu direnean ez diete aukerarik eman sindikatu inolako proposamen alternatiborik egiteko edo negoziaziorako tarterik ez da zabaldu. Sindikatuei esan dieten izan da, hau horrela da eta horrela aplikatuko dugu. Kurtso amaieran, uztailaren amaieran, departamenduei jakinarazi zitzaien kurtso hasieran hau horrela aplikatuko zela eta arrezkero hau horrela aplikatzen ari dira. Eta horren aplikazioan, garapenean, ez da inolako eztabaidarik, ez negoziaziorik, ez prozesu parte hartzailerik sartu. Beraz, oso hierarkiko izan da, eta ez dute ez sindikatuekin, ez irakasle eta ikerlariekin ez dute gurekin kontatu. Beraz, momentuz ez dugu inolako harremanik izan errektogorego taldearekin. Greba orduan eragiteko modu bat izan daiteke? Grebak beti dira, eragiteko tresna, guk daukagun arazoetako bat da, unibertsitateak beti gizarteari begira prestigio bat eduki duela. Orduan, lehenik eta behin gure erronka da, jakinaraztea, unibertsitateak bai prestigio asko duela, eta hor puntako ikerlari eta irakasleak daudela, baina askotan, lan baldintzak jendeak uste duena, baina askoz ere okerragoak direla, beraz. Greba honekin baita nahi duguna da, ezagutaraztea unibertsitatean ematen diren lan baldintzak,
eta aldugun neurrian baita be, noski, presioa egitea, errektorego taldea, hausnarketa egiteko, eta ikus desan, normalean, beste eremuetan, zentzu komunekoa dena, lagun artean, familian, beste motako profesionalekin hitz egiten dugunean, jendeak ulertzen duena, eurek ere ulertu esaten, eta ez dela zentzuzkoa, puntako langile, ikerlari, irakasleek, beren jarduera 400, 500 eta 800 eurogatik betetzea. Legearen interpretazioa atzera botatzea exigitzen duzue, baina era berean zailak hornitzeko eta lantaldeak handitzeko ere eskatzen duzue eta burokrazian mugak ere jartzea. Uste duguna da, momentuz hitz egin dugu batez ere ordezkoak diren irakasleon egorari buruz, baina gure helburua ez da betirako ordezkoak izatea, gure helburua da egunen batean finkoa izateko aukera izatea. Finkoa izateko egin behar dena da alde batetik, jubilazioak erraztu, orain arte egin ez dena, eta horretaz gain, beharrezkoa den kasuetan plantilla beharretara egokitzea eta behar den neurrian handitzea. Eta departamentuz departamentu aztertuta ikusi dugu, badagoela hainbat departamentutan plantilla hori handitzeko aukera. Beraz, gure eskaera da, plantillak handitu behar dira, doitu behar dira, baldintza horietara. Horren bidez, zer lortuko dugu? Lortuko dugulako ordezko gutxiago noski behar izatea, lan baldintzak hobeak izatea, eta ikerketarako eta irakaskuntzarako baldintzak orokorrean hobeak izatea. EHUko ordezko irakasleen egoera ez da ona, saldu duzun bezala, horrez gain, lantaldeak handitzea eskatzen duzu, baina baita ere soldata igoerak ez da. Soldatak egia da, igo direla azken urteetan, baina igoera horiek ez dute bizitzaren igoera konpentsatu. Bai, azken urteetan egon diren igoerek eragin dutena da erosalmena galtzea. Horretaz gain, unibertsitateko soldatek funtzionatzen dute askotan merituekin. Egiten dituzun merituen arabera, soldatako betzeko aukera izaten da. Eta normalean, sektore prekarioenek merituen kudeaketa horretan sartzeko aukerak komplikatuago dituzte, batzutan ez dizkiete onartzen ikerketan 6 urtekoak ez dutelako plaza finkorik, orduan, aitortza horiek, aitortza ofizialak direnak, askotan eskatzen dutena da posizio finko bat izatea. Orduan, baita be horrek zaildu egiten du finkoak ez direnen irakasleen egoera. Gora honen berri emateko plataforma ere sortu zenuten, gizarteak zuen egoeraren berri izateko, ez dakit orain arte zein da jaso duzuen babesa? Bueno, orokorrean parte hartu dugun foroetan babesa oso zabala izan da. Adibidez, pasaden asteazkenean, hezkuntza batzordean parte hartu genuen, Eusko Legebiltzarrean, eta alderdi politiko guztien babesa jaso genuen. Horretaz gain, hasieratik argi genuen, hau esela ordezko irakasleen gai bat, baizik eta unibertsitate sistema osoari eragiten dion gai bat, eta 1200 irakasleren babesa jaso genuen, kategoria guztietako irakasleen babesa jaso genuen, eta parte hartzen dugun foro guztietan jendeak babesa ematen digu. Babesa ematen digu zentzuzkoa delako egiten ditugun aldarrikapenak. Hortaz, momentuz, zentzu horretan pozik gaude, ezagutzen ezen egoera bat ezagutaraztera ematea lortu dugulako, eta horretaz gain, pizkat zabaldu dugun neurrian, foro guztietan babesa jaso dugulako. Mobilizazioak jendetsuak izaten ari dira gainera, eta hemendik 10 egunera greba deialdia duzu, ez dakit aurreikusi dezakezuen zerrelako babesa izan dugu duen grebak. Zaila da oraindik gaurkoz aurreikustea, baina espero dugu babes zabal bat izatea, babes zabala ez horiek ordezkoak garen irakasleon partetik, baizik eta irakaslego osoaren partetik. Zergatik? Nik uste dut jendeak ulertu duelako, ez dagoela jokoan talde zehatz baten lan baldintzak, baizik eta unibertsitate sistema osoaren arauak eta baldintzak. Uste dugu babesa zabala izango dela gai. Eta bukatzeko Jon, elkristaren hasieran aipatu du EHUko ikasturtea hasi duzuela mobilizazioekin, ikasturtea indartsu orduan hasi zarete ezta, eta borrokan jarraitzeko prestutasuna baduzue. Bai, noski, unibertsitatearen ezaugarrietako banda
kampus ezberdinak daudela, fakultate ezberdinak daudela, eta horrek sustatzen duena askotan isolamendua da. Beraz, askotan zaila da, mota honetako ekintza kolektiboak antolatzea. Hala ere, gure baliabide mugatuekin, baina teknologia berriekin, lortu dugu sare indartsu bat sortzea, eta hainbat mobilizazio egin ditugu eta egingo ditugu kampus ezberdinetan, eta horretaz gain, urrengo urriaren 11ako greba. Ez dakigu greba hori beste batzuen abiapuntua izango den, edo prozesu honen amaiera izango den. Eta nik uste dut erantzuna errektoregoak emango digula. Eskerrik asko Jon Azkune, EHko irakaslea eta EHko prekarioen koordinakundeko kidea gurekin izateagatik eta zuen egoeraren berri emateagatik. Eskerrik asko zuei, plazer bat izan da. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara, Jon Goikoetxea izango dugu gurekin, BBK Fundazioaren ikerketa eta estrategia arduraduna. Orain arte. Ongi etorriak hemen saiora, amatasuna eta feminismoa uztartzen arilkatzen gora bera gabiltzan saioa. Oraindik ere, ainoikoa zaigun bikote harremanik gabe ama izatea erabakizuen Maitanek. Guraso bakarreko familiek gora doazela berresten dute datuek, baina familia mota horretako familien errealitatea ikusezina zaigu oraindik. Nire kasuen ama izan nahi nuen aspaldiskotik, eta argi nuena zen ama izan nahi, baino bikotik ezpanu, bakarrik izan dut, hori ere argi nuen. Nire ez, igual haunitzek ama izan nahi dute, baina ez baute bikotik iberatiten dute, edo bakotxak bere realitatea du, edo bere gueran arabera eraikitzen du bere familia edo ingurue. Bere kasuen nik nahi nuen eta argi nuen bikote gabe izanen nuela. Baina argi izan nuen bezala, duda izan dut beti eta gaur egun ere aurra izan eta gero, naiz eta izurrikitu. Duda hoi badut, zenbateraino den nik libre erabakitakoa ama nahi izatea, izan nahi izatea, edo zenbateraino den gizarteak andre izateagatik nire egin barren artean sartu duela ama izatea. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Kaixo lagunok, zen moduz, hemen Aimarra Ejita Gatibutik eta gure bideoklip berria EH Distopikala aurkeztean aturkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue Amaika Telebistan. Aupa zuek! Garraganda, palmera kontxa erdizen. Labeldun marihuani araban, iratinko alak eukaliptoetan, abenduko zubiberoan, feria de abril, Durango. Koñatiko plazan, Maria Gora, Maria Bera, Espainiako basamortu
Eta plazerra da zuekin egotea saio honetan, Gu Andereak abestia aurkeztuz ahalduntzeari buruz hitz egiten duen abesti honekin, beraz animatzen zaituztet bizi musika saioa ikustera. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uniko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Ongi etorriak hemen saiora, amatasuna eta feminismoa uztartzen arilkatzen gora bera gabiltzan saioa. Oraindik ere ainoikoa zaigun bikote harremanik gabe ama izatea erabakizuen maitanek. Guraso bakarreko familiek gora doazela berresten dute datuek, baina familia mota horretako familien errealitatea ikusezina zaigu oraindik.
nire kasuen ama izan nahi nuen aspaldiskotik, eta argi nuena zen ama izan nahi, baino bikotik ezpanu, bakarrik izan nuela, hori ere argi nuen. Nire ez, igual haunitzek ama izan nahi dute, baina ez baute bikotik iberatiten dute, edo bakotxak bere realidadia du, edo bere egoeran arabera eraikitzen du bere familia edo ingurue. Nire kasuen nik nahi nuen eta argi nuen bikote gabe izanen nuela. Baina argi izan nuen bezala, duda izan dut beti eta gaur egun ere aurra izan eta gero, naiz eta ez urrikitu. Duda hoi badut, zenbateraino den nik libre erabakitakoa ama nahi izatea, izan nahi izatea, edo zenbateraino den gizarteak andre izateagatik nire egin barren artean sartu duela ama izatea. Urriaren 3an, bihar, BBK Trans Forum ekitaldia izango da BBK Salan, eta gaiari heltzeko gurekin dugu BBK Fundazioaren estrategia eta ikerketa arduralunaren Jon Goikoetxea. Kaixo, Jon? Egunon, ze moduz? Adimen artifiziala ez da etorkizun abstraktu bat, ez da, gurean dagoeneko, eta hori dela eta BBK Trans Forum 3. edizioan hori izango duzue zehazki erdigunean, adimen artifiziala. Bai, hala da. Egia da azken hilabetetako modako gaia dela, eta zentzu horretan erronka horri ere heldu nahi izan diogu, baina beste ikuspegi batetik. Gure asmoa da, pixkatez teorikoki hitz egitea adimen artifizialaren inguruan, baizik eta praktikoki. Hau da, gure bizitzetan, gure egunerokotasun horretan, ze neurriraino iritsi diren horrelako metodologiak, horrelako teknikak, gure bidea eta gure bizitza nolabait bideratu, eta hainbat esparrutan, zentzu horretan datozen tendentziak gurera ekartzera. Izan ere, egun adimen artifiziala gurean badago, egunerokoan, eta hori ezagutzea ezinbestekoa da, gizarteak bebai, ezagutzeko norarte heldu daitekeen, eta... Bai, hainbat kontutan gainera, hainbat esparrutan, ez dakit, hezkuntzan adibidez. Hezkuntzaren ikuspegitik argi dago hezkuntzaren pertsonalizaziorako aukera izugarria daudela, lanabes izugarria daudela, iPadak, tabletak, hainbat teknologia esparru, baina beste hainbat kontutan ere, gure aisialdian ere, kontsumitzen ditugun, ez dakit, pantailak eta kontsumitzen ditugun hainbat aplikaziotan, inteligentzia artifiziala erabiltzen da. Gainera askotan ez gara konturatzen, ez da, adimen artifizial hori erabiltzen ari garela, eta izan ere, adimen artifiziala alderdi positibo asko baditu, eta gainera bizitza erresteko modu bat bada. Bai, egia da bi aldeak dituela, edozein bilakaera teknologikoarekin gertatzen den moduan. Alde onak ditu, eta ez horren beste onak, ez da? Baina egia da, onerako gauza asko ekarriko ditu. Osasun mailan adibidez. Osasun mailan hainbat diagnostiko berritarako lanabesak ekartzen ditu, datu handanak aztertzeko aukerak ere ematen dizkigu. Zentzurretan ikustu dut aukera oso onak daudela, kontutan izanik baitere, beste aldetik arriskuak ere badaudela. Gero eta gehiago hitz egiten da adimen artifizialaz, eta zehazki hori izango da. Gaia, erdiguneko gaia 3. edizio honetan, zeintzuk dira zehazki hilertuko dituzuen gai horiek? Aipatu ditugu batzuk, osasunaren ikuspegitik eta ikusiko dugu nola pertsonak zaintzeko behar ditugun datu horiek nola lantzen diren inteligentzia adimen artifizial horren inguruan. Ikusiko dugu kontsumoan eta aisialdian nola erabiltzen ditugun horrelako teknikak adibidez publiko berrietara iristeko, baina baita ere museotan adibidez egon daitezken dauzkagun esperientzia horiek hobetzeko, eta hainbat esparrutan landuko ditugun ikustu dut oso interesgarriak direnak. Adibidez, eskubidearen ikuspegitik, esan dut, badaude gure eskubideak, alde batetik eta bestetik teknologiak dakartzan aurrerakuntza edo bizkortze horiek. Horiek landu behar dira, eskubide pertsonalak eta individualak zaintzeko noski, baina baita ere bigarren orekarako aurrerakuntza horiek kontutan izanik. Eta azkenik lanaren eraldaketan, hau da, inteligentzia artifizialak eragin du eta eragin handia izan du gure profil profesionalen berdefinizio horretan. Horiek izango dira gutxi gora bera, ardatzak, biharko jardunaldi horretan. Eta gai horietan sakontzeko egitarau oparoa antolatu duzue, eta hainbat gonbidatu izango dituzue? 10 guztira, eta gai guzti horiek jorratuko dituztenak, nik uste dut gainera nolabait esateko gurera ekarri dugu
gure ikuspegia eta jardunaldiaren ardatzak. Gustatuko litzaigukena da proiektu konkretuak eta gure ekosistemak lantzen diren proiektuak azaltzea, eta hori egin dugu. Gure enpresak, gure ekosisteman dauden profesionalak gurera ekarri, eta batzutan honelako kontuen inguruan hitz egiteko heltzen diogu ez dakit nongo aditu baten ez dakit zer, ez gure kasuan da gurera ekartzea, eta gure ekosisteman, gure herrian dauden proiektuak azaltzea eta balioan jartzea, nola baita esaten. Gainera, ekitaldia zuzenean, aurrez aurre, eta online bidez jarraitzeko aukera gongo da. Bai, gero eta gehiago, gainera oso kontu berezia da, historikoki eventoak nahiko garrantzia izan dute gurean, baina gero eta gehiago jendeak eskatzen du malgutasun hori izatea, eta online ere jarraitzeko aukera izatea, eta streaming bitartez. Kasu honetan adibidez, dauzkagun izen emate guztien 40% streaming bitartez jarraituko dute. Eta bueno, interesgarria da hori ere. Eta izen ematea aipatu duzu, nola doa izen ematea, dagoeneko inskripzio horiek egiteko aukerak badaude? Badaude, dena den, 300 pertsona dauzkagu ja izen emanda bi euskarritan, presentziala eta streaming bitartez kontutan izan da, eta bbkeus-en gure web horrian ikusi daiteke pixkator izen ematerako formulario moduko bat, eta doan bihar egongo gara, nahi duenaren zain. Orduan izen ematea oraindik badago abian, eta orduan ez dakit ikuslei mezu bat horietan parte hartzeko. Konsu honetan gai honen eta pilpilean dagoen gai honen inguruan pixkat gehiago ezagutu nahi badute, eta noski ez bakarrik ezagutzea baizik eta herri honetan dauden hainbat proiektu, adimen artifizialaren inguruan dauden hainbat proiektu ezagutu nahi badute, gonbitea hor dago. Gaur gonbitea orduan, eskerrik asko Jon Goikoetxea, BBK Fundazioaren ikerketa eta estrategia arduraduna. Mila esker zuei. Eta hori gogoratzearren, bihar bertan BBK Trends Forum ekitaldia izango dugula. Eskerrik asko. Egongo gara. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara solastaldierekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Izar Castillo eta Esti Linares. Orain arte. Hamaika telebistak web horri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Ongi etorriak hemen saiora, amatasuna eta feminismoa uztartzen arilkatzen gora bera gabiltzan saioa. Oraindik ere, hainobikoa zaigun bikote harremanik gabe ama izatea erabakizuen maitanek. Guraso bakarreko familiek gora doazela berresten dute datuek, baina familia mota horretako familien errealitatea ikusezina zaigu oraindik. Nire kasuen ama izan nahi nuen aspaldiskotik, eta argi nuena zen ama izan nahi, baino bikotik ezpanu, bakarrik izan nuela, hori ere argi nuen. Nire ez, igual haunitzek ama izan nahi dute, baina ezpaute bikotik iberatiten dute, edo bakotxak bere realitatea du, edo bere egoeran arabera eraikitzen du bere familia edo ingurue. Nire kasuen nik nahi nuen eta argi nuen bikote gabe izanen nuela. Baina argi izan nuen bezala, duda izan dut beti eta gaur egun ere oino aurra izan ta gero, naiz eta ez urrikitu. Duda hori badut, zenbateraino den nik libre erabakitakoa ama nahi izatea, izan nahi izatea, edo zenbateraino den gizarteak andre izateagatik nire egin barren artean sartu duela ama izatea. Oreka bat txekatzen akatxau tapatzen. Jauzi, eguneroko gugaitan
osasunaren legean. Gauzi, abisatu zintugun denbora ez zela galkora. Gauzi, ez ginen agitu erori zirenean. Abisuak emanaren burutik joaiten zira. Abisuak emanaren horreka galtzen duzunean. Abisuak emanaren dena kasartua da. Abisuak emanaren. Hasi zinen, azten, kusku batean gixara meskile gizinela. Moztu, kendu dizkizute zure galme hatxagarria. Moztu, abisatu zaitugu aske izan baliozko dela. Moztu, ez ginen agitu egotu zirenean. Abisuak emanaren burutik joaiten zira. Abisuak emanaren horreka Kaixo berriro eta sozialdiari ekiteko unea heldu da, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Izar Castillo eta Esti Linares. Kaixo bioi eta ongi etorri. Eguerdion. Bueno, politikako kontuekin hasiko dugu lehenengo, Aitor Zelaia eta Galder Barbado larun batean izan ziren atxilotuak. Imaginatzen dut irudien bat ikusi duzuela atxiloketa horren irudiak, gero atxiloketaren ondoren manifestazio jendetsua egin zuten Gasteizen bertan, eta orain bideo bat jarriko dugu beste eguneko larun bateko manifestazio eta atxiloketako irudiekin, eta jarraian helduko diogu gaiari. Aitor eta Galderri gure besarkadarik beroena bidali nahi diogu. Zer gertatzen da? Lau urteko prozesu luzean ostean atxilotu dituzte orain dela minutu batzuk. Hau, argi daukagu, idatzitako gidoi bat zela. Auzitegi Nazionalak aurretik planifikatua. Euskal militanteak Audientzia Nazionalaren aurrean beti garelako errudun. Eta berdin duelako proba falta edo akusazio bidegabeak. Guk ankerkeriaren aurrean, Aitor eta Galderri gure babes guztia bidali nahi diegu, euren askatasuna eskatzen dugu, eta elkartasunaren garrantzia azpimarratu nahi dugu. Entzun ditugu adierazpenak Zelaia eta Barbado atxilotuak izan ondorengo adierazpen horiek, ez dakite afera arraitu duzuen, nola ikusi zenuten larun bateko eguna? Larun batekoa da azken finean, dakiguna gertatzen dana eta gertatu izana askotan gazte militante konpromisoren aurkako epaiketak eta atxiloketak. Eta zoritxarrez ez da berria Galder eta Aitorrei gertatu jakiena. Ikusi dugu hainbatetan zelan gure gazteak Euskal Herriaren alde lan egiteagaitik eta bake afera bat egiteagaitik, atxilatu egiten dute, ze Auzitegi Nazionalak entzatzen duelako, hori dela gure gazteria isiltzeko medio bat azken finean, baina gero ikusten duguna da mendeku politika bat dela azken finean, jarraitzen dugula ikusten zela gure gazteak doiazen azkenean Espainiar estatuaren prisioetara, zelan zigortu egiten da ez bakarrik eurak, baizik eta gure gazteria, gure euren borroka, euren ideologia, eta gero kideak, lagunak eta familiak, eta zoritxarrez hau ez da berria, jarraituko da gertatzen Euskal aldetik, Euskalduna aldetik jarraitzen dugunako eta jarraituko dugulako gure eskubideak eskatuten eta gure herria defendatzen, batzuk egiten dute kalean, beste batzuk bulegoetan, beste batzuk edabideetan, eta azken finean hori ikusten dugu zenolako babesa eman dutzi herriak, eta hori da, ikusi dugun azkenengoa bebai altsasun gertatu zen moduan zelan jendea edozein adinetakoa, eta pentsatzen duela Euskal Herria bakean sortu aldala,
eta aurrera eroan aldana, hori da seinale hon gure ideologia eta gure aferak ondino bihotzean dauzela eta palpadan horre jarraitzen da biela. Militanteen kriminalizazioa ez da gertatu dena besteak beste. Nengoen, ez da, aztertzen pixka bat irudiak eta irudiak islatzen dauena eta zerk esaten daten irudiak, eta, azkenean irudiak gertakariak dira, eta gertakaria horiek nondik datozten, ez da. Egia da, danak behar dugu, ez da, zaintza propioa, eta nik justo asteburu honetan egonaz guztiz deskonektatuta, eta hortatik jarraitzea kostatu egin zait, baina beti ere, ez da, gero, astelenak dira, eta berriz, ez da, pixka bat ipineta, eta behiratzen zer kontatzen zuten batzuk, beste batzuk, eta bar, niretzako garrantzitsuna da, hortaraino heltzeko, beti horrelako tentsinoak egon direneak da lehenetik eman dira leheneko aurre pausuak, ez da? Eta pausu horiek ez dagoela badiru, edo batez ere, estatu espainoletik eta baita ere, ez da, Euskadiko estatutik ez dagoela negoziazerako prozedurarik irekiak. Hori da, batez ere nik ikusten dodana, ez da, ikustea argi eta garbi, ez da, irudietan non ematen den baliabiderik bakarra dala batez ere indarkeria, eta indarkeriaren artetik intentzio oso garrantzitsu bat, ez da? Eta tentzio eta gero gertatzen dena da herritarron ahotsa, eta herritarron ahotsa ez dira izan, ez da, askotan, ez da, batez ere eta helduzentrismo, ez da, horretatik sartzen duguna da gazteak beti horrela edo nahi dutela ez dakitela edo horrelako zerbait, zenetik eta egon da jendarte asko eta gazteen kontrako, konkretuki, edo gazteen ahotsa kontrako jokabide zuzena da. Baina beti ere nik zentratuko nintzateke negoziazio ezaren nola ezinezkoa den bestelako baliabiderik eta baliabide bakarra badirudi indarkeria dela zen. Eta hortaraino heltzen zarenean, beti ere da lehenetik egon direlako pausu desberdinak, ez die ezaielako entzun edo zaiolako entzun eta hortatik daukagun baliabide bakarra da, edo bestelako demonstrazio batzuk egitea, eta gero bati ere da estatuak demostratzen dagoena, eta demostratzen dagoena da daukan baliabidea direla. Azkenean, ez da, kontrol poliziala eta kontrol polizialaren aritik indarkeria. Eta horrek egiten dagoena da kontrol konkretu bat eta nik hartuko nuken, ez da, irakurketa askotan esaten dutela guk gazteak ez gara mobilizatzen, baina bai mobilizatzen garela eta hotza hor dagoela eta ikusi egin zen Gasteizen zapatuan ikusi egin zen. Zelai eta Barodore atxilotuak izan baino lehen, euren adierazpenak jarriko ditugu orain eta oin jarrituko dugu gaiarekin. Bihotzez, eskerrik asko. Eta bide beretik doakiela gure besarkada eta elkartasun sentituena, azken urte eta hilabeteetan jasartuak izaten jarraitzen duten euskal militante guztiei. Hau ez baita gubion kontrako eraso bat, herri oso baten erasoa baizik. Gubiok borroka kate baten katebegi bat bakarrik ez baikara. Artikulatu ditzagun beraz, borroka herritarrak, saretu gaitezen eta goazen nazio askapen mugimendua subjetu, kapitalismo eta patriarkatuari aurre egin eta guztion batasunaz Euskal Herria feminista eta sozialista irabaztera. Goazen borroka ziklo berri batera, anistasunetik, erantzukizunez, konpromesuz eta borroka ardatz. Independentziaz, sozialismoaz eta feminismoaz, gora Euskal Herria askatuta. Borroka ziklo berria aipatu zuten eta euren kontrako eraso bat izan beharrean, herri baten kontrako erasoa dela. Horrez gain, galdetu nahi dizuet, kontua da hori, atxiloketaren irudietan, ikusten da nola, Aitor eta Galder atxilotzen dituzten, eta behin hori gertatu ostean, ertzainak bueltatzen dira balkoira, eta Nafarroako eta Ikurrina hartzen duten, biak, eta gainera deigarria da ez da, ertzainek badute jantzita Ikurrina soinean. Nik ez dakit, ez da, gauza bat da, niri hori adibidez, deigarria iruditen zait, eta badakigu, euskal sentimentua eta ideologiaren kontra dauzen ertzainak dauzela. Eta zabaltzen dute eta daude sindikatu baten afiliatutak, orduan badakigu hori existitu egiten dela ertzaina barruan.
ze gauza bat da, zu izatea, azkenean mendeku, aginte baten menpe, eta izana izatea, hartu eixue ikurrak eta kendu eixue, gauza bat da, kentzea, lasaitasunez, baina igertzen da zelan ikurriña hartzerakoan, dagoan morru bat. Hor da, ikus deizuen, ez zaituela nahi, eta gainera aurrean izango gaituzuela. Zer gertatzen da, eske da, saiatzen da, igual gu saiatzen gara eta hainbatetan bizi izana, azken finean ikusten dugu, garbitzen saiatzen dagoela ikurriñarekin. Hau ez da berria, badakigu zer gertatzen da, eta historia da, zer gertatzen da, estatuak nahi dituela, bai gazteria oso kolektibo zabala dalako eta hainbat berton sartzen direla, konpromisu barik bizi izatea. Eta horren bitartez, azken finean, saiatzen duela da, sentimendu horiek, Euskal Herritarron sentimentuak, behin eta berriro zapaltzea. Eta ez da belortuko, eurak esaten da bien modua. Gu gure militantzarekin jarraituko dugu, badakigu mendeku bat dela, guk ordainduko dugu eurak esaten duten zigorra, baina jarraituko dugu. Hori da militantziatik, beti, gero dino, politikariak dira, tal. Gu gara militanteak. Gu badaukagu ideologia batzuk, ideologia bat, eta horren aldetik borroka egiten dugu. Eta gazteria zapaldu nahi dute. Hau da historikoki, ez da ointxe bertan gertatzen dana. Eurak deitzen dana, la cabeza de turko moduan, hartuko dabez, hartuko ditugu hauek, beste batzuk izango dute atzilotuta eta violazioak sortuko dituzte ikusi dugun moduan emakumeon kontra, torturak egongo direla, eta espero dugu behintzat, Galder eta Aitorrek, torturarik salatu ez izatea denborarekin, baina niretzako bai tortura bat da, jakitea prozesua, 4 urte izan dituela, inolako frogabarik, montai bat izan dela, Altsasuko gazteen moduen, eta hainbat Euskal Herritarron kontran moduen, eta hori bai tortura bat da, behintzat psikologikoa. Ze gertatzen da, ze gertatuko da zurekin, zure bizitzarekin, zure lanarekin, zure familiarekin, eta hori da mendekua. Bai, nik ikusten dut, eta igual orain meloi bat irekiko egingo dut entzuterakoan, baina, gaur igual greskarako eguna dekot, eta, ikusten dut, estatuak eta batez ere estatu espainolak, eta baita ere, Euskal Herriko, edo Euskadiko, estatuak zer montatako, lehen aipatu egin dudan, negoziazioarako espaziorik edo gunerik ez izatea. Eta hemen dago afera bat, orain dela urteak, eta ez direnak ez da konpondu, ez da bestelako dolurik eraiki, ez dira bestelako prozedurak eraiki, hor utzi egin da, eta uste horrek eragiten dagoena da tentsinoak. Hori ulertzen dut guztiz, baina baita ere ez da pixka bat horrela hileak tente egiten zaizkit, ez da entzuten dudanean, eta asko nahazten denean, ez da borroka, beste borroka, eta feminismoarekin lotzen direnean, eta da irudirako, eta momenturako denegunea, eta txertatzea, eta elkar gurutzatzea, hainbat gauza, feminismoa elkar gurutzatzen dut nire bizitzan eta prozedura guztietan, baina baita ere euskal militantzia androzentrismoa da. Kontuz horregaz. Eta ikusten ditudanean, horrelako adierazpenak eta batez ere, gizonezkoak, bai leku batetatik eta bai bestetik, ikusten dana da, oraindik ere kontuz hainbat adierazpenekin, non uste dut baita ere autokritikak egon behar direla baita ere barnetik, eta gure barnetik. Eta entzun dudanean, batez ere haien adierazpenak, esan dut, ongi da, plasmatzea, interpelatzea, baina beti ere haien berarengan hartzea ez da feminismoaren mugimendua eta patriarkatua eta ni begiratzen bakarrik irudia pentsatu egin ez dakit benetan hau guzti txertatuta eta ondo landuta daukate haien berarengan. Kontuz baita ere, batez ere adierazpenengatik zen eta askotan, batez haiengatik zen eta haiek badaukate borrokatzeko gunerik eta ez da, ahotza inpintzeko erdigunean zen eta egon dira prozedurak eta Izarrek komentatzen zuen moduan,
legeak guztiz apustu egin dituztenak eta hortatik eta daukate legitimitate guztia haien egoera salatzeko. Baina baita ere uste dut, eta nik ez banean esaten ez nintzateke tranquil geratuko, uste dut hainbat gauzak erdigunean ipintzeko, bidea da feminismoan nik usten dut eta uste dut izan badela gure erdiguneko gauzak egiteko, baina gauzak egiteko juste euskal militantzia honi buruz gauza asko ikasi eta, irakurri esaten dodanean ez liburuak baita ere, baina ez bakarrik hori baizik eta haien barrumeak nola dauden eraikituta, nortzuk hartzen dute ezten erabakiak, eta, bai, asambleadetan egon garenok eta bar, badakigu, kostau egin zaidala horrelako adierazpenak entzutea, ikusita beti ere horretarako, bestelako prozedurak beharko direla. Hala ez da guztiz ere, aferari lotuz, uste dut, bai garrantzitsua dela, negozioa, batez ere, legetik kanpo geratzen diren hainbat egoera salatzea eta bestelako prozedurak eramatea eta argi dago nola daukagun estatua, eta baita ere endozentrikoa dela, baina nola dagoen orain estatua, ez dagoela biderik horretarako, eta ikusten den baliabide bakarra edo irtenbide bakarra da indarkeria eta nortzuk gainera emoten dituzten, nortzuk eragiten duten indarkeri hori. Zer gaitu nahi duzun, Isak? Guztiz ados esanarekin, ze ematen dau, eta hori oso meloi potentea da, dakogun mai gainean eskerreko mogimentuetan eta eskera bertzalean, ze azken finean eskertiarra izatean ez dutzu automatikoki feminista egiten eta antiarrazistarik bez. Nik hori beste meloi bat gehituko nioke, ze hainbat eskerreko jendeari entzuten dotzazu, halako gauzak. Orduan, niri bebai, adierazpenak beharrezkoak dirana eta, baina gero, zen nondik eraikitzen diren gizonek, nondik jartzen duten mai gainean feminismoa erabiltzea, bere zera egiteko Euskal Herria feminista izan behar dela, baina gero nondik kudeatzen da, zelan kudeatzen da, eta nortzuk kudeatzen dute, eta hori gauza batekin ez nagoen ados. Ze Eusko Jaurlaritzak bai egin zituela bestelako prozedurak. Ez dakiko goratzen zaren, saiatu zirenean esaten hitzaldiak emango zituztela etako biktimen inguruan institutoetan, eta bar, zenolako prozedura hori? Ze azken finean egiten duzuna da, bakarrik alde bat kontau. Ze galeko biktiman dauz, Grapoko biktiman non dauz, hainbat estatuko terroristen taldeen biktiman non dauz. Hortik hasten garenean, eta parikide jartzen dugunean, batzuk besteen hitzaldiak bertara, edonora eroatera, orduan pentsatu aldugu, prozedurak benetan, lagungarriak izan aldirela, bakea lortzeko. Ze nik esan neban, ni ama moduan, nire umei, bakarrik eta biktimen hitzaldiak ematen badotzie, barkaidazue, baina ez. Ez dute entzungo. Zentzun aldut, baina non dauzde besteak, ze torturatuak Lasa eta Zabalaren hilketak. Ni nahi dut horiek bebai entzutea, nire menpe dauzen erantzunkizunak, bebai pertsona horiek entzun dezaten zenolako izan da gure historioa. Zenolako borroka egondan gure gazterian aldetik eta zenolako ondorioak izan dute ez bakarrik bere inguruentzako, baizik eta euren bizitzanko. Orduan, hori prozedura planteatzen badu inoiz Eusko Jaurlaritzak holan izatea, gauzak behar bada saiatuko dira eta joango dira beste bide batetik. Baina bitartean ikusiko dugu beti izango dela mendeku bidea. Ez dago beste bat mai gainean jarriko. Izar, hori, igual ez naz ondazal, baina hori, komentatzen nuenean dolua eta ez da, batez ere eraikitzeko edo berriraikitzeko historia eta gauzak ikusi egin da. Ez dago dela, ez dut ipini, ez da, baliabide nahikorik, leku bat, lekuia batetatik ez dut ez da ireki, ez da, eta batez ere erabiltzen dut, ez da, historia haien onurako eta batez ere demagogiarako, eta ikusi egin da oso argi, eta erabiltzen dute gainera minak, eta ez zendatu egin diren minak erabiltzen dute haien onurako batez ere estatuko estatuaren aldetik, ez da, baina bai, Euskadi, bai, erabili izan dira bestelako baliabideak, baina baliabideak
beti ere alde batekoak, eta horrek ez dau eraikitzen, berreraikitzen bestelako historia, eta non historia azken finean da zerbait egon beharko litzaketena, ez da? Guztiz eztabaida modun, ez da? Bata bestearekin eta berreikitze horretan, ez da? Zen eta bestela gure bizitzan zehar, ez da? Kontau egin digutenak historiak izan dira, azkenean, bai, eta berriro ekarrita, ez da? Gizon zuriak eta irabazleak. Eta horrela, eraiki egin dugu historia, berre historia, eta ez dugu izan, eta bestelako ahotzik, ez da, kanpoko ahotzik ez bale egoke, beti egen geratuko ginateke, ez da, historia unik esaten duen, ez da, tximamandak, eta bakarrik historia, eta hori da gertago egin dena hemen baita ere, ez da, bakarrik geratu egin garenok, izan da, historia bakarrekoa, eta daude historia asko, eta historia anitzak ekartzen dagoena da, aberastasuna, beti, gero eta ahotz gehiago, gero eta aberatzagoak izango gara, eta errekurtzoa joa. Hori nahi duguna da gure herrian egotea, baina batzuk ez daude prest horretarako. Interesgarriako zubirek dituzuen meloiak, investiduraren bueltakoekin arituko gara orain, izan ere, ostiralean Feijóoren investiduraren azken saioa izan zen, investidura horrek porrot egin zuen, santzu guztiek esaten zuten bezala, eta orain badirudi Felipe Seigarrenak Sánchez hautatuko duela, ikusiko dugu, baina gainera da, Feijóok oposizioko burua bihurtu zela beste egunetan, astebetez balortu zuela arretagune hori, ez da? Eta, egia da, argi gelditu zela, ultraeskuinarekin, zeukala, aliantza bat. Ez dakit nola ikusten duzuen egoera zuek? Nire erdituko naz, danataz, bakarrik Oskar Matuteren diskurtsoarekin. Izan zen kontundente, baieskoa, jartzen puntuak jarri behar izan ziren lekuetan, eta ez dau beste esaterik. Pertsona honek saiatzen ari duela da denbora galtze bat egitea, zuk esan bezala, azken filan jartzeko fokoa beragan, baina ez benetazko eta beharrezkoak diren gauzak eztabaidatzea eta eroatera kongresu batera, jarraitzen dute euren palmeroak egiten bere antzerkia, jarraituko dute, gertatzen dena da, Felipe Seigarrena bere aitaren oso ondorengo osasuntzu danez, egiten dau dakiena, eurak datozen lekutik da frankismoaren ordezko horretatik, eta jarraituko dute egiten azken finean euren papela dala mantentzea Espainia bata bakarra eta handia. Eta ez dute bilatuko beste, lehenengoan bebai, ez badot txartu gogoratzen, egon zan alako eztabaida bebai esen Feijóo, zen izan zan, astuten jataz, porque niretzako ez dira garrantzitsuak orduan, baina egon zan alako saiakera bat. Eta txartu juntzan, baina eurak da, beti harri berbera pikatzen, saiatzen. Baina horrek egiten duena da, desestabilizazio bat, behintzat, estatu mailan, hori beste meloi bat da, baina zenolako irudia, botatzen duen, adibidez, Europa mailara. Ez dana posible da, azkenengo, 3 autoeskunde generaletan, orokorretan, egotea alako historiak, jakitea, eske gehien boskatu da izan dan ez dakiz zer, eske lehenengo eta bain egin beharko lekena Estatu Espainolak alako historiak ekiditzeko eta kudeatzeko ondo, izango zen lege elektoral aldatzea. Hori lehenik eta behin, porque eske nondik dator lege hori? 50 piku urte eta mundua ez da aldatu, Espainia mailan ez da aldatu, ez? Egoerak politikoak ez dira aldatu, edo suposatzen da, porque eurak beti daude. Esaten aldatu direla, progresistak garela, saiatzen ari galera aurrera joaten, ez da bar, baina gero ikusten dugu ez dela berdina. Instalatuta daude iraganean. Eta ez dute nahi etorkizunerantz begiratu.
Azkenean PPren helburua da denbora, zen denbora galtzea, ze eurek nahi dutena da, hauteskundeak berriro deitzea. Eta egin batean baita ere, batzuk diote, PPren helburua zela ere, Araba Bizkaia, Gipuzkoan eta Katalunian, boto hori berreskuratzea. Ze azkenean EAJ eta Juntzen hauteslea, askotan apurtu bat heterogeneoa da, eta hortik joatea. Gertatu egin dena zen uste dut danak espero genuena, batez ere, ez da, ikusi genituenan, ez da, zenbat aulki hartzen zuen bakoitzak, eta zenbakiak ateratzen argi zegoen, ez da, eta hortatik egin duten, eta erabili izan dute, nork botatzen dau pilota, eta nor zemotatako mugimenduak bata besteari kontra juteko. Orduan, legebidezkoa hori egitea, eta hori politikan egiten da, baina gero benetan ikusten, eta bereziki, eta jarre komentatzen zuen moduan, zer zegoen atzean, zer edukia, zer eduki zegoen atzean, ez zegoen bakarrik bata besteari, esan ezuk egin dozu, zuk hau egin dozu, bestea egin dau, eta besteak, eta berriz minak eta benetan herritarrok daudazkaten sentimenduak eta erabiliz. Adibidez, hartuko nuke Kataluniako egoera, ez da? Batez ere behitzen ari direna, eta gero ipintzen dugu pixka bateta, eta horrela dena nahazten dugu, eta botatzen dugu, eta zer gertatzen da, eta berriz. Eta hurrengo hauteskundeetan berriz hartuko dugu berdina, eta erabiliko dugu leku batera eta bestera. Eta hori niretzako, baitari politikoei begira, eta berdin zen alderditan ipinita, pentsatzen dut, ostras, non geratzen da, zuen erresponsabilitate zibila eta politikoa guretzako. Gero, normala da desafekzio politikoa, eta egia horretan batez ere eskuineko alderdiak oso erabiltzen dute. Zertarako erabiltzen dute espazio hauek edo denbora hauek desafekzio politikoa areagotzeko. Eta eskuineko botoak eskuineko botoetan geratuko dira. Eta hor geratzen dira. Denbora pasahala, batez ere eskerreko ikusten dutenak, eta badago hor masa, soziologikoki hitzegina, badago masa bat, ez da kitela ondo nomen zen eta desafekzio oso handia, eta garrantzitsua da, eta hortatik desafekzio horretan mugitzen direnak galtzen dira. Eta botoak norentzako, eta orain izarren legea hartuta, horrek guztik onura egiten dio eskuineko alderdiei. Nola dagoen legea ipinita, guztiz egiten dio mesede bat, ez da? Eta ez badozu bozkatzen, boto horiek ez direna bozkatzen, joaten dira, batez ere, bozkaketak gehiago lortu egin dienei. Eta horrela, aulkiak, eta gero eta gehiago, eta pertsona gehiago, eta ez da bakarrik. Zenta, gobernegarritasuna ez dugu begiratu bakarrik, nork egongo den bertan, ez da, gobernuan. Baizitak, gero, adostasunak lortzeko nortzuk egongo dira joka. Eta ikusten ari dutena da hori, nola eta oso estrategia argia ikusten zaie batez ere eskuineko alderdiei da. Zer erabiltzen dut eskerrekoek, eskerrekoak ipineko dut konbatzuen artean, eta alderdi batzuk esker muturrean ipintzea, baita eskerrekoak izateko ipengo beharko litzateke ez da bestelako politika, sozialagoak, bla, bla, baina ez naiz horretan sartuko. Baina ikusten nahi dutena da, nondik joango diren, guk hori erabiltzeko, denbora galtzeko, eta eragingo egingo dutena da desafekzio gehiago. Eta hori onuragarria da guzti zaientzako eta baita ere Voxentzako. Zer gertatzen da, gero legeak adosteko, legeak ateratzeko, hori bai eragin oso zuzenadeko. Orduan, niretzako oso garrantzitsua da, batez ere, ez da, igual komunikabideetan gehiago mugitzen garenok, edo bestelako, ez da, igual, daukaguna sarbidea beste lekuetara, batez ere desafekzio hori baizik eta motibatzea. Zen eta modu batean edo bestean ezinbestekoa da, badakigu igual orain gure politikoek ez direla guztiz erresponsableak, baina gerorako ikusiko ditugu. Eta estrategiak oso argi ikusten ari direa, ez da, leku bat eta betez ere, niri bestaldetik ematen didana pena handia da edukia.
ez dodala inondik inora edukirik, ez dakit zer egingo duten, ez dakit benetan zer egingo duten aspektu sozialekin, bai, benetan ez dakit zer nahi duten egin, bat batean atera egin zen, ez da leku batetatik amnistia, non geratu egin zen gero amnistia, baitare ez da, baidan, kongreso, non geratu egin zen horri buruz. Gero baitare ateratzen da, ez da, genero indarkeriarekin lotutako zerbait, eta baina gero, benetan, non dago zuen edukietan? Are baino gehiago bata bestearen elkar mokoka jutea. Bai, azkenean gero ez da, eta horri baitaren abaritu egin dut asko politikan, izan dela asko erabiltzen dutela, esaldi oso laburrak, oso konkretuak, eta batez ere komunikabideetan ateratzeko, edo gero retuiteatzeko. Baina benetan, gero funtza dagoen eta edukia, galdu egin dugu guztiz, eta batez ere azkenengo astean, ni geratu na sentsazio batekin izan dela. Baina zer nahi dozue batak eta bestek, zer nahi dozue benetan, eta zer atera nahi dozuen herritarrontzat, zer proposatzen dozue. Eta hor bakarrik alderdi batzuk hitz egin zuten edukiei buruz, eta izain beste, ez da, zuk egin dozu, eta gero adostasunak egon behar dira, eta egon behar dira negoziazioak, eta hori baita ere da politika, eta niretzako lehen aipatu egin dut, gero eta hotz gehiago, eta ikusmolde gehiago, gero eta aberrazgarriagoak izango gara. Baina nola dagoen orain, edo gauzak asko aldatzen dira, baina ikusi egin da argi zein den mugimendua. Nik askotan, zuk esan dakoarekin guztiz ados, eta desafekzioa ez bakarrik, baizik eta gero ikusten dugu gainera konpromisu politikoa daukaten gazteok adibidez, oso potentziala handia daukatena boskak emoteko zelan adibidez Euskal Herrian eta Katalunian ikusi genuen egon zanean 2018ko inbazio hori edo ez dakiz zelan deitu, zelan joan ziren gazteen kontra, Euskal Herrian ere, eta niri beti bururaten jatana da, zer gertatuko litzateke, adibidez, Andaluziako gazteek elkartuko balira, edo Galiziako gazteak elkartuko balira, eta hasiko balira egiten eta ideologi nazional bat eraikitzen. Batzuk hasi dira, baina oso mugimendu puntualak dira. Zer gertatuko litzake? Porque, claro, horrekin, desafekzio hori, behintzat, ez litzateke hain aipagarria izango. Esatea, porque, claro, gazteek ez dute esartzen, niri flipatu nahuana izan zen, egun baten, unibertsitatean, joan nintzala hitzaldi bat emoten, eta batek, konparazioa egin zuela, Bildu eta Voxekin berdinak zirela. Ni momentu horretan ez nekien, lotzaz hiltzea, nire burua hiltzea, eta ni saiatu nintzen esaten, esaidasun ondago berdintasuna. Claro, no esaten da bana, muturrak, ze muturrak, maitzia, batak eskatzen dute sozialki herritarrentzako beharrezkoak diren gauzak bebai hobetu aldirela, gehiago landu, saiatu, baina bebai, daukaten indarrekin. Baina besteak ingotzuna da, danakentzea. Orduan, zelan posiblea da, eta hori, momentu honen bitartez oso ondo lan egiten du eskuinak. Oso ondo. Eta bidaltzen daun mezu hori. Eta zoritzarrez mezu hori gazte askok eta politikarekin bat edo ideologia oso zehatza ez duten pertsonek hartu egiten dute. Eta horrek dakarrena, zuk dinozuna, nago entre gorria eta urdinaren artean. Ja, eske berdea, bai ikusten dut pizkatzu bat muturrekoak direla. Baina bata, ez? Hor, zelan da posible balantzan baten jartzea eskuma eta eskerra? Eta gero, jarriko dut PSOE niretzako ez dala eskertiarra. Baina hori beste historia bat da. Orduan, desafekzio horrek, zenolako ondorioak daukien. Eta ikusiko dugu, igual da hor dago bat botatzea, baina lortzen baute elekzio berriak izaten, ziurazki, baietz irabaziko duela PPek. Eta horrek zenolako ondorioak sozialki batez ere izango ditu guztiontzako, ze Vox izango da bere bazkidea.
Eta Voxek badakigu zer gertatzen ari da, eta zer egiten ari duen, bai Andaluzian, bai Gaztela-La Mantzan, Gaztela-Leonen, eta ikusiko dugu, eta hau, jartzen badotziegu, hor, edo jendea jartzen badotze Madrileko gobernuan, izango da katastrofe bat. Katastrofe bat, eta ematen du jendeak ez duela ikusten. Porque ingo duten lehenengoa da, lorpen txiki horiek, herritarron bizitzak garatzeko eta behintzat hobe egoteko, bertan bera utziko dabe. Eta bueltatuko gara 1960. Eta jendea gero zer esango du. No, eske behitu, eske zuek boskatu egiten dozue. Hori da gertatzen dana. Gero nori bota, erru hori. Ikusiko dugu hemendik hilabete batera gutxi gora beraz gertatzen den, izan zen investidurak aurrera egiten duen, edo berriro hauteskundeak izango diren. Hala ere egia da, negoziazioak dagoeneko martxan daudela. Atzo 6 urte izan ziren, bete ziren batetik, eta, Ezker Republikanak eta Juntzek Sánchezen investidurarako baldintza ezarri dute, referendum baten alde egiteko konpromisu hori hartzea Sánchezek. Bideo bat ikusiko dugu eta orain helduko diogu gaiari. Queda molta feina per fer, però aquest 1 d'octubre l'independentisme torna a mirar endavant, torna a mirar el futur. Compatriotes, amics i amigues, més que mai, 6 anys després dels anys que faci falta, visca Catalunya lliure i independent. Bueno, 6 urte orduan egia da negoziazioak Sánchezen investidura horretarako dagoeneko martxan. Eta, adibidez, froga bat izan daiteke, barne ministerioak, Kataluniako independentismoa, Europolen terrorismoari buruzko txostenetik kanpo egindako eskaera, baina beste adibide batzuk ere daude. Hala ere, argi dagoena da, Sánchezen investiduran autodeterminazioa eta amnistia erdigunean egongo direla. Niretzako da pultso brutala mai gainean jartzea erreferenduna. Ja ez amnistia baizik eta erreferenduna. Orduan ez dakit horrek mailan jarrita, ekarriko duen investidura aurrera izatea. Porque Estatu Espainolak ez dauka eta inoiz ez ditu izan eta inoiz ez du izan, bere intentzioa inoiz ez da izango erreferendum bat egotea edozein politikaren inguruko edo herrialdeen politikaren inguruan. Inoiz, zenbatetan eskatu egin da Euskal Herritik, eta hori deusestatu egin da dana. Bai egia da, baldintzatuta egongo lekela investidura hori eroateko, baina ez dute egingo. Zergatik, porque bilatuko dute, Tribunal Konstituzionalara joateko era, besteek, eskumakoaek, horri antikonstituzionala dala, ez dakiz, bla, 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 bla. Orduan, baldintzatuta egongo danaz, Kataluniako gobernuak badaki oso ondo. Ez dala, jartzen adurela, gainean, hor dago bat, aber zer gertatzen da. Baina, klaro, ez que ni beti nago pentsatzen zenola kondorioak izango dituen, herritarren guztientzako desenkortasun nau azken finean aurrera eroateko eta zelan bideratuko duten. Porque ez dakite. Bai, gaur igual nahiko gerrerona etortzen naz, ez da, orduan, daukat gaur ez dakiz zergaitik. Gai bakoitzaitik, hilo asko ez da, ateratzeko eta lehen egin dodan modean, meloi asko, ez da, alde batetik, zer ingo dute Junts eta Eskerrak? Ez ateratzea erreferenduma da, bestela, Kataluniako herritarrok zer eskatuko die?
zerbaita borrokatu egin dutena, eta gainera ikusita bereziki zen motatako ondorioak izan dituzten azkenengo hauteskundeetan, eta zenbat galdu egin duten egiten ari direna Kataluniako herritarrok da, zer egiten ari zarete zuek, zer eskatzen zenuten, eta orain non da geratu egin da zuen borroka. Orduan, logikoa da hori ateratzea. Ni baita ere, izarrek ikusten dudan moduan izaten dut. Nik ikusten dut zuen borroka, baina hau zer eragingo da, hau ez ateratzea, eta horrek, badakigu, ez da. Nik baita ere, ikusten ditut bi aldeak, ikusten dut logikoa dela haiek ateratzea, zen eta da, batez ere Kataluniako herritarrok eskatzen ari diren gauza bat, eta lege bidezkoa da, baina baita ere badago beste baldintza bat, eta izerre komentatzen zuena da, konstituzioa mugitzen garela, eta konstituzioak oso argideko. Eta da, nola eraiki egin zen Estatu Espainolak momentu horretan, ez da? Trantsizioko gunean egin ziren blindaje guztiak hau ez ateratzeko. Eta hau argi eta garbi egin esan behar da. Nola dagoen orain eraikituta ez zinezkoa da horrelako, ez daude irten biderik. Eta gero bestaldetik, bai ikusi egin dodan Puigdemont, nire ateratzen zaidan nire lehenengo ideia da, bai, zuretzako orain dela eta sei urte, zenbat heldu egin garen batzuk. 6 urte hori eta pasata, ulertzen dut zu ez hemen egotea dala, benetan da bazterkeria bat. Baina hemen batzuk egon ziren kartzelan, eta mugimendu soziala izan zen. Eta hori, askotan, ez dut entzun batez ere, Kataluniako politiko eliteen artean eta beratzen artean. Zen eta hemen baita ere mugimendu hori asko begiratu egin bada barnetik. Entzuten dodanean, ostras, egia da, zu kanpoan zaudela eta deko eragin zuzena, bai familiarekin, baita ere, baina hemen geratu egin zirenak kartzelara jun dira. Eta hor zen mugimendu soziala. Eta mugimendu soziala baita ere, eta hori kolpatu egin dau zuzenki Kataluniako politikoei. Guztiz ados, ezken finean, ulergarria da Puigdemonten diskurtsoa, baina, borrokak eta horregaitik gertatu zana, herritik zetorren, erreferendun hori egin zen, eta, ni independentista moduan, baldin banago eskatuten, independentzia baten nahi dodala, eta horren gainean, urte eta urtez, borrokatzen ari badot, bakarrik entzuten doan, momenturo, da amnistia nahi dudala, non dago nire borroka, zergaitik jarri dut nire gorputza eta nire, egon ziren pilo bat zauritu. Orduan, zergaitik jarri egin behar izan dut adibidez nire gorputza poliziaren aurrean, gero politikariek adibidez niri kontrakoa adieraztearren, ez? Orduan, bai. Bakarrik aipatuko nuke gehiago, historia batez ere zergaitik etorri egin zan, ez da, orain dela 6 urte erreferenduma izan zan, zen eta hemen PPko gobernuak esan zien, ez da, Kataluniako erkidegoari izango zituztela hainbat kompetentzia. Eta gero ez zioten hemen. Eta hori ez dugu ahaztu behar zen, eta horretatik atera egin zen, hasi egin zen, errebolta guztia, esan ez, eta hor beti ere askotan ipintzen dutenean, batez ere PPek eta Voxek, bakarrik, ez da, Junts, RC eta Barrekoen alderdetan ez begiratu zuengan, zuek izan zenuten erru guztia, hau, zen eta zuek zeudeten konprometitu eta zerbait emoteko. Eta ez dute, edo zu eman. Eta gero aia gehiago, eta hori, eskerreko, ez da, alderdi horik esaten dena, dala sozialistek, ez dute, ezer ez konpondu. Orduan, hori, gertatu egin da, eta borobil eta gero eta gehiagora jungo da, eta hemen, bai, egondana da, gertagera da, alde batetik, Kataluniako politikoek igual borrakatu behar zutena momentu hartatik ez zuten borrokatu eta bakarrik, ez da, ordaindu bakarrik batzuk, eta gero bestaldetik, ez da, ez dugu ahaztu behar, nondik zetorren, ez da, borroka hau, eta zen eta behar, zeukaten konprometuta hainbat eskumenak, eta hori ziren inoiz gertau, eta hortatik atera egin zen bertatik. Denbora barik gelditu gara, sentitzen dut hitza kentzeagatik, baina eskerrik asko berriro ere, Izar Castillo eta Esti Linares gurekin izateagatik, eta horrengora arte. Orain tarte bat, eta jarraian itzuleko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suárez kastariak guiatuta. Orain arte.